Saretzenen laugarren aldi honetan, orokorrean maskotak aztertu ditugun arren, guk fokua txakurretan jarriko dugu, eta badago horretarako motiborik, izan be Europa mailan, etxeko animalixen artean gustokoena katua dan moduan, geurian ez, Hego Euskal Herrixan ez, Hego Euskal Herrixan txakurrak dira ohikoenak etxeko animali moduan. Eta zenbat txakur dauz Hego Euskal Herrixan? Hoxe ikusiko dugu beriala, ondorengo datu edo ondorengo pantalla honetan izan be, Ixa 433.000 txakur dauz Hego Euskal Herriko lau lurraldietan pentsatzeko badan moduan, gehien Bizkaian dauz, gutxien Araban eta ikusten duzuen moduan, Gipuzkoan eta Nafarroan oso kopuru antzerakoak ditugu. Eta zenbat dia horreitatik debagoenean gure bailarako 9 herrixetan dauzenak, hortxe datua Ixa 10.000, 9.000 sortziron eta 53 guztira. Ondorengo pantalla honetan, herrika ikusiko ditugu banatuta txakurrak, debagoeneko txakurrak, erregistratuta dauzenak behintzat. Eta hor ikusiko dugu, herrixen, biztanleriaren, txakur kopuruaren artean, badauzela nolabaiteko berezitasun batzuk. Aramaixok esaterako, berez, antzulak baino, biztanle gehiago ditu, baina ikusten duzue, Aramaixoko txakur kopurua antzulakoa baino, handixagoa da. Gauza bera gertatzen da esaterako, Eskoriatzan eta Aretxabaletan artean izan be, Eskoriatza biztanleria kopuruari dagokizunez, Aretxabaleta baino txikina badan arren, txakur kopuru aldetik, txakur gehiago dauz bertan. Hori kopuru absolututan ikusi ja, baina proportzioak ikusten hasten balin bagara, hor argisago ikusiko dugu, herrixen arteko ezberdintasunak. Hemen ikusten duzue, pantalla honetan ikusten dituzue, 10 biztanleko zenbat txakur dauzen Hego Euskal Herrixan. Orokorrian, 10 biztanleko txakur bat eta erdi. Egongo litzake Hego Euskal Herrixan, lau lurraldietan be kopurua nahiko antzerakoa da, Araban eta Nafarroan goitik dauz, Bizkaian eta Gipuzkoan aldiz behetik gauz, eta proportzio hori gurera ekarrita, ikusiko dugu gure datua, debagoieneko datua, oso antzerakoa dela Hego Euskal Herrikoak alderatuta, 1,5 txakur 10 biztanleko, baina hemen dagoeneko ikusten dugu datu hori herrika xehetuta aztertzen badugu, aldiak nabarmenak diala. Nun daue txakur geixen, proportzioan behintzat? Aramaixon 10 biztanleko Ixa 5 txakur dauz. Bigarren datu altuena, lehintz gatzagako, bertan, 10 biztanleko 4,35 txakur dauz, eta Eskoriatza ongorritzake hirugarren postuan 10 biztanleko 2,5 txakurrekin. Nun dauen gutxien? Gutxien Arrasaten egongo litzake, 10 biztanleko txakur bat autopauko geke bertan, eta ondorengo datu basuena Bergarak eukiko leuke 1,36. Ikusten hemen aldia, nabarmena dela herrixen artean. Aramaixon, Ixa, Arrasaten baino 5 aldiz txakur gehiago dauz, proportzioan aztertzen baditugu. Honek datuak bere osotasunean hartuta, baina adintardietan fijatzen hasten balin bagara, hor datu deigarrixauak topauko ditugu, izan be Goiatzek esan dago, ezta? Hasieran, nolabait be titularra izango litzakela txakurrak diala, 15 urtetik berako umiak baino gehiago, bai debagoinean, baina baita, hemen ikusten duzuen moduan, Hego Euskal Herrixan be, izan be Hego Euskal Herrixan, 15 urtetik berako 10 umeko 11,2 txakur egongo lirateke. Eta ikusten duzuen moduan, lurraldien artean ez dago aparteko alderik. Danetan be, datu horren bueltan dabitz, pitin bat goratxu, pitin bat beratxu hau in. Eta hoen guazen datu honek debagoienera ekartzera, izan be, debagoienean, txakur kopurua eta 15 urtetik berako umien kopuruak alderatzen hasita esan behar da. Aretxabaletan, Antzuolan eta Arrasaten, umiak diala gehiago, Oñatin, lehintz gatzagan, Aramaixon, Eskoriatzan eta Elgetan txakurrak diala gehiago, eta Bergaran, bi kopuruak oso parekoak diala. Bergaran, zehatzau ikusiko duguna da, animalixak ez txakurrak 2008 diala, eta umiak berriz 2012 diala. Eta hoen guazen hori proportzioan ikustera, ondorengo pantailan ikusiko dugu hemen, eta hemen be datu oso deigarrixak. Lehintz gatzagan, 10 umeko 51,4 txakur dauz. Hau da, ume bakoitzeko 4 txakur topoko ditugu bertan. Aramaixon be ikusten dugu kopurua altu xamarra dela, 34,6 txakur 10 umeko, eta Eskoriatzan 19,9. Ixa bikoitza. Beste aldian, balantzan beste aldian, ikusten duzuen moduan, Arrasate eta Antzuola egongo liake.
txakurrek euki bai, baina zertarako ditugu. Azteko eta behin, pantaila hau ikusiko dugu, izan be hemen dauz banatuta, saretzenen barruan desberdintu ditugun 3 erabilerak. Konpainia, eiza eta zaintza eta hemen sartuko litzake esaterako hartzaintza. Eta hemen Araba, Gipuzkoa eta Debagoieneko kasuak. Ikusten dugu hiruretan be, erabilera ohikuena konpainia eikia dala, baina hemen dagoeneko ikusten ditugu, alde batzuk edo ezberdintasun batzuk. Araban adibidez, txakurren euneko 71,1 konpainiarako dia, Debagoienean 20 puntu gutxiu da erabilera hori nolabait esateko euneko 51 txakurren erdixa dia konpainiarako. Ikusten dugu moduan, hemen eizarako eta zaintzarako, hartzaintzarako. Tartean, gehiago erabiltzen ditugu. Oingoazen, 3 erabilera honek, herrika aztertzera, zemen be badauz, kopuru oso ezberdinak. Txakurrak konpainiarako adibidez, nun dia gehixen, arrasaten, euneko 66,9, isa euneko 67, hau da, 3tik 2 txakur, konpainiarako dia. Eta bigarren datu altuena kasu honetan, Lehintz Gatzagan topoko dugu izan be bertan, txakurren euneko 48,2 dia konpainiarako. Gutxien nun, Aramaixon 3 txakurretik 1 izango litzake konpainiarako, euneko 32,6. Guazen urrengo erabilerara, guazen eizara. Eta eizan, oinatin topoko dugu daturik altuena izan be oinatin, isa txakurren erdixa, eizarako dia, euneko 46,7. Eta hortik nahiko gertu dau, bigarren errixa Aramaixo kasu honetan, Aramaixon euneko 42,9 dia eizarako daian txakurrak. Balantzan bestaldian, kasu honetan, Lehintz Gatzaga topauko geke, euneko 15 ez da heltzen bertan eizarako txakurren eunekua. Eta guazen oin, hirugarren erabilera, esan dako moduan, zaindari moduan edo hartzaintzarako. Eta hemen, gehixen Lehintz Gatzagan ikusiko dugu, datu altuena, Lehintz Gatzagako txakurren euneko 27,5 dia horretarako, eta ondoren Aramaixo gongo litzake, isa euneko 25, euneko 24,5. Eta beste aldian, hartzaintzarako edo zaintzarako gutxien arrasaten erabiliko liazke, bertan euneko 6,2 izango litzake erabilera horretarako. Ikusi ditugu beraz, txakurrak zertarako izaten ditugun, zertarako, konpainiarako, eizarako edo beste zaintzarako izaten dian esan behar dana da, baina txakurrendako eta bestelako maskotendako gero eta establezimendu gehiago dauzela, erabatekoak zein bestekoak. Eta hoxe, aztertuko dugu ondoren. Hemen ikusten duzu esaterako, animaliendako, etxeko animaliendako, maskotendako, espezializatutako zerbitzu eguten dauen establezimenduak. Euskal Autonomia Erkidegoan 101 dia, eta horrek 11 topauko ditugu Debagoienean, Arrasaten eta Oñatin 3 eta Bergaran 5. Txakurrak izan gauza baterako, izan besterako, izan erabilera batekoak edo bestekoak arrasa batekoak edo bestekoak maskotak orokorrian momenture ematen edo bestian albaitarira joan bihar izaten dira, eta datu hori be badaku Euskal Autonomia Erkidegoan guztira 316 albaitaritza establezimendu dauz eta Debagoienean dauz horreiako 10. Kasu honetan be, Oñatin eta Arrasaten 3 topoko ditugu, eta Bergaran 4. Eta azkenen datu bat bebaita, izan be gero eta ohikoa hoa da, hoteletan eta maskotak onartzia, edo behintzat hori egiten dauela aitortzia edo iragartzia. Zentzu horretan, pet friendly hotelak, hau da, maskotak onartzen dituzten hotelak Hego Euskal Herrian 137 dian moduan, ikusten dugu Debagoienean 4 diala, Oñatin 2 eta Arrasaten eta Bergaran bana. Eta azkenengo galdera bat goiatz, zeuri behar dotzutena, zuk ez dakit txakurrik dakotzun edo, ez? Eta txakurrik eukiko bat zeu, zeizen jarriko zitzen. Ez dakit, Txomin, eta begira, gure ikusentzulei esango diegu, trampa. Txominek aurreratu ditelen galdera begingo zidala, baina ez zaitez zer originalik bururatu, Txomin? Originala izateko esango dut, zeizen ez duzun aukeratu dira. Ze 3 dia bat ez be, eta bat dainen gainetik. Izan be, Debagoieneko txakurren izenen kopurua be jakin jogu, eta esan behar da, Debagoienean, Antzolan, Aretxabaletan, Arrasaten, Bergaran, Eskoriatzan, Lehintz Gatzagan eta Oñatin, hau da, 9 herriatik 7 argi dala, txakurri gehixen jartetxako izena. Elgetan, lur. Eta Aramaixon, mendi. Beraz goiatz, txakurri bali badakotzu, ez argi, ez lur, ez mendi.
Ba, niri ere burura etorri zaidana ez da batere originala, gogoratu naiz txiki izenarekin, gure baserrietako batean txiki izeneko txakurra izan zelako urte askoan, eta etxeko taberna ondoko arategian ere bazutelako txiki izeneko txakurra, eta duela gutxi entzun nuen beste bat, eta grazia egin zidan, simpatiko eruditu zitzaidalako Kosita deitzen zioten txakurrari, Txomin. Esan behar dut, txiki seguruenik agertuko dela zerrendetan, Seguru, Kosita ez dut uste.